eta ongi etorri hemen bildutako guztioi. Urtero bestela, Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdi hauen aurtengo edizioak ere 4 emanaldi izango ditu. Eta gaurko Altsasuko jaialdi hau horien 3. dugu. Aurrekoak Beran eta Antxoainen izan ziren, eta azkena Oibarren ospatuko da. Beste urte batez ere, hemen gaude denok, euskarak eta kantuzaletasunak bizirik dirautela erakusteko. Kantuak batzen gaitu, eta hemen sortzen den giroa aparta da. Haur kantari eta kantuzaleok familia handia garelako eta horrela jokatu dugulako denok jaialdi hauek aurrera ateratzeko. Eskertu behar ditugu hasi aurretik Altsasuko udala eta Iorti Aretoko arduradunak jaialdi antzoki ederrontan ospatzea posible egiteagatik. Eskerrak baita ere Nafarroainezeko jendeari beraien lana eta laguntzagatik. Eskerrak ere irakasle eta musikariei, beraien lanagatik, eta nola ez Amaia Domingezi, Nafarroako haur eta gazte kantari jaialdi hauek posible egiten dituen Tafallako ikastolako musika irakasleari. Oraingoan, 3 ikastetxetako ikasleak izango ditugu eszenatokian. Horretaz gain, Arano herriko taldea eta Azpilikuetatik datorkigun bakarlaria. Beraz, guztira 10 kanta entzunal izango ditugu. Jakin, kobratu zaizuen sarrera Nafarroainezari laguntzeko izango dela. Esan beharrekoak esan da, asteko moduan gara. Hurbildarik jaba agertokira lehenengo kantari taldea. Altsasuko Inigo Aritza ikastolatik datorren lehenengo taldea 8 eta 9 urteko 8 ikaslek osatzen dute. Sardadila, June Otxoa, Intza Anton, Goiat Aldasoro, Ainhoa Karabias, Kimetz Flores, Ekina Dan, Madi Reka eta Naiane Martínez. Irakaslea izan dute, eta nola ez, aurrera Altsasu zoritxarrez famatua egin den abestia eta Itzaren herria eskainiko dizkigute. 3 musikari izango dituzte alboan. Aritz Goikotxea gitarrarekin, Amaiur Goikotxea teklatuarekin eta Lexuri Urteaga zeharkako txirularekin. Txalo beroek kontzertua irikiko dutenentzat. Anima ditzak dut. Zumina
Lan bikaina neska mutilak, hori da kantatzea. Orain, eszenatokira Lakuntza Eskolako 10ko taldea igoko da. Berri txarrak ospetsuen ikusi arte kanta kantatuko dute, baina goazeneko bertsioan. Ona, 11 urteko neska mutilen izenak. Amaia Bergara, Fatima Hamdi, Aitor Aldunate, Alain Raskin, Olatz Arregi, Kitzia Valverde, Beñat Beraza, Ane Arraiza, Iker Añazko eta Lide San Sebastián. Nerea Urbizu eta Anemiren aritu dira beraiekin lanean, Xabier Herrea gitarra jolearen laguntza. Txalo bero bat merezi dute hauek ere.
Interpretazio ederronekin gozatu ondoren, Lakuntzako eskolako bigarren talde batek hartuko du segituan txanda. Hona, 11 eta 12 urteko, 5 neska mutileko kantari multzoa. Aurrera, Andrea Lakalle, Maider Miranda, Uxue Ondarra, Leire Urtasun eta Elaine Valverde. Zenbaitetan ez ote dugu hitz joko herriko jau kantatu. Jo ditzagun txaloa gogotxu!
¿Cuánto rato? A 6:30. Hasta las 6:30. Kanta zaharraren bertsio bikaina entzun duguna. Eta jaialdean aurrera egiteko laugarren taldeari egingo diogu oraingoan sarrera. Lakuntzako San Sebastian musika eskolako ikasleak dira. Ez nolanahiko taldea gainera. Belen Valentziak idatu ditu 8 eta 11 urte bitarteko 18 kideak. Hurbil daitezela Garbine Arregi, Nagore Alegria, Euken Goñi, Irati Flores, Xabat Arraiza, Aitzol San Sebastian, Oiane Villegas, Idoia Miranda, Olaia Raskin, Laira García Díaz, Maroa Lakunza, Ekain Ramapo, Julen Larrata, Ondit Aintzarai, Joseba Pérez, Maia Novoselski, Iker Escudero eta Saioa Cabrera. Eta ez datoz bakarrik, alajaina. Laguntzeko Ainhoa Bergara, Aiora Larraza eta Naia Perez izango dituzte teklatuan, eta Larraizkin trompetarekin. Lourdes Iriondoren ez gaude konforme kantatuko dute. Goza dezagun, txalo zaparra handia lakuntzara hauen zerrero.
mira aquí. Baina gehiago nahi dugunez, goazen ongi etorria ematera, arrenotik datozen kantari eta musikari. 10 dira abeslariak, eta talde oso anitza osatzen dute. Izan ere, 4 eta 14 urte bitarteko neskato eta mutikoak dira zerrendan daudenak. Etor daitezela, Manuel Seguez, Eñaut Cueto, Araitz Legarreta, Madi Moseguez, Aizea Muñoz, Irabia Salaberria, Leire Egurza, Eneritz Salaberria, Naroa Egurza, eta Irune Galpasoro. Ainhoa Hansak prestatu ditu, eta bera izango da gitarra akustikoarekin lagunduko dituena Unai Muñoz bateria jolearekin batera. Hauek ere Lourdes Iriondoren kanta bat aukeratu dute, Lamiak, eta Bendetaren Ekainako 24. Eskutarte indartsua Aranoko abeslari eta musikarientzat.
hainbeste gauza esaten dira. ¿Y cuánto vas a estar?
eskaini dizkigute Aranoko gaztetxoek. Eta jarraian jarraldiko sorpresa, ustekabekoa. Izan ere, azken iritsi zaigu Azpilikuetatik berri ona. Enara Arregi 15 urteko neska gaztea Altsasura etorri zaigu. Bakarrik gainera, bere pianoaz lagunduta. Eta hori gutxiez eta eskainiko digun kanta berak sortua da. Bada garaia, ongi etorria Enara Iortiara eta txalo beroa zuretzat. Pero que voy a cantar sola. Eskerrak etorri zaren neska, bestela abesti ederra entzun gabe geratu behar ginen. Gozatu ederra hartzen ari gara, baina jaialdia bukatzen doa. Ustekabean azkeneko partaideen txanda iritsi da.
Altsasuko Oinugaritza ikastolako bigarren ordezkariak hain zuten ere. Taldea 12 eta 16 urte bitarteko ikasleek osatzen dute. Oholtzera igo daitezela Isone Flores, Olatz Bados, Ekine Azpeitia, Aimar Grazia, Izaro Urquijo, Argidero Orabengoa, Elene Ochoa, Izaro Agirre, Naroa Carabias, Amaiur Goikotxea, Olatz Galarza, Irati Lumbreras, Maile Bigoa, Iraia Claver, Amaiur Zubiria, Lexuri Urteaga eta Larraiz Goikotxea. Enkuren Flores izan dute hauek ere gidari, eta musikari talde zabala izango dute laguntzaile. Aratz Marquez gitarrarekin, Aritz Goikotxea baxuan, Amaiur Goikotxea teklatuan, eta Lexuri Urteaga eta Larraiz Goikotxea zeharkako txirularekin. Bizirik gaudelako eta berriaren mugak eskainiko dizkigute. Har ditzagun txalo zaparrada batez. Bereziki zuei ikastolak sortu dituzuenoi eskaini nahi dizuegu. Bizirik gaudelako. Bizi!
Inogaritzako ikasle taldea. Azerbi kanta eskaini dizkiguten. Eta honekin, amaiera emango diogu gaurko ekitaldiari. Gogoratu, beste jaialdi bat ere badaukagula eskuartean. Herrietako emanaldien artean azkena. Martxoaren 24ean Oibarren. Hala ere, oraindik ez dira jaialdi eder hauek amaituko. Ekitaldi nagusia ere ospatuko da eta. Azken zita beraz, apilaren 21ean Barainengo auditorioan. Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdi nagusia. Bertan, martxoko 4 emanaldi hauetan parte hartu duten zentro eta herri guztietako partaideek bat egingo dute. Euskal kantua, euskal arima, gure artean zabaltzeko grinarekin. Beraz, batean edo bestean elkar ikustean espero dugu. Eskerrik asko denei, ikusle, partaide, eskerrik asko ere Altsasuko udalari, Eunate elkarteko aldari zein hizkuntza adierazteagatik. Eskerrik asko ere Nafarro Oinezeko antolatzaileei, guraso, ikasle eta irakasleei. Eta batez ere, orain batzuk eskainiko dizkigun Amaia Dominguezi. Arratsaldeon guztiei. Bueno, lehenengo gauza eskerrik asko, horrelako jaialdi eder honetara etortzeagatik. Eskerrik asko guztiei, eskerrik asko baita aurkezle hirukote eder honi, bikain aritu direla, eta, bueno, zoragarri ibilizarete, eskerrik asko. Eta bereiek esan duten bezala, eskerrik asko, noski, partaide guztiei, prestatzaile guztiei irakasleak, gurasoak eroratzen dizabetela, eta eskerrik asko ere Altsasuko udala, eskerrik asko Inigogaritza ikastolako baita langile guztiak bertan antolaketan lagundu dutelako, Nafarroinez antolaketetan ibili diren hauek. Beraz, eskerra guztiei eta, bueno, nire partetik zoragarria izan da horrelako harrera, horrelako partaidetza, horrelako kantak, horrelako artistak. Eta, bueno, besterik gabe, eskerrik asko. Orain, bai, deituko ditugula berriro parte hartu duten kontrako ordenean talde guztiak. Orduan, gauantza gainera, etorriko dira berriro azken talde hauek, eta diplomatxo bat emango zaie, eta Tafallako kaserio goxoki batzuk. Bai, Tafallako enpresa horrek oparitu dizkigu goxoki batzuk artista guztientzat, beraz, orain banaketa momentua da. Eta behin guztiak oholtza gainean daudelarik, gure teknikaria, baita Jorgeri eskerrak, laguntzaileari ere, jarriko digu aurrera Altsasu denok batera abesteko. Ea zuek animatzen zareten. Besterik gabe eskerrik asko. Eta orain, oholtza gainera da, Inigogaritzako azken taldea. Aurrera berriz aurreko taldea, mesedez, zuek pizkat atzera goiete pasarete guztiak batuko dira hemen aurza gainean, bai? Aranako taldea, mesedez.
Lakuntzako San Zahazti musika eskolako taldea, mesedez? Aurrera. Lakuntzako eskolako taldea, aurrera. Baina, horrengo taldea, orain, altxasuko, bai, Iñigo Aritzako ikastorak. Zorionak hainbeste artista eder begiramen ditugu. Eta orain, mesedez, Jorge, alduzunean. Eta denak abestera. Yeah.